Facebookian hor gaude. Da hori baitenetan bukatzeko, esan dugu, gure esku dago antolatuteko ekintzen danetan askoitiarrak partu hartu dugula. Ez zango zeitien. Baina, aurtengo ekainen, egon da hor, beste ekitaldi bat, ekimen bat, ekintza bat, herri askotan indena, eta asko ez da nahi. Da hori da, herri galdeketa antolatzea. Horrein, nik Rosari intazako xot, eta Rosari zeiko. Bueno, ikusten duen bezala, 2017ko herri galdeketa olatu handi bat prestatzen nahi da Euskal Herri mailan. Eta Urola Kostako herri guztiak ere olatu horretan daude. Maiatzaren 14a aukeratu dute Urola Kostako herri, 2017ko maiatzaren 14a herri galdeketa egiteko. Eta herri guztik ari die galdeketa hori prestatzen ja. Azpeitin egin da daukate, eta bai, Zestoa, Zumaia, Getaria Zarautz, Aia eta Oriokin batean, nahiko genduke Azkoiti ere olatu horretan sartzen. Hasieran Leirek esan du bezala, juridikoki herri galdeketa ezin du, ez du gure esku dago antolatzen, baizik herri galdeketa antolatzeko beste talde bat sortu behar da. Azpeitin erlexein zuten eta Azpeiti hitzartu taldea sortu zuten. Guk ere beste talde bat sortu beharra daukeu eta pauso batzuk ematen hasi gea, pentsatu deu talde horren izena Urrats izan ditekeela eta logoa ere proposatzen deu. Urola Kostako herri bakoitzak sortuko du bere taldea herri galdeketa antolatzeko. Azkoitin, Urrats bezala, bakoitzak bere taldea bere izenarekin. Azkoitiko gure esku dago, Urola Kostako beste herriekin koordinatuta gai da, maiatzaren 14ko herri galdeketaren gai hau aurrera ematen. Eta egutegi moduko bat ere egin da. Orduan, gaia jende artera zabaltzeko eta edabideetan eta zabaltzeko. Eta urrirako agerpen publiko bat prestatu da, eta agerpen publiko hortan Urola Kostako gure esku dago izenarekin azalduko die edo gea herri guztik batean. Eta gero, otsailetik aurrea berriz, M14, oda maiatzak 14, herri galdeketa egingo daneko datarekin azalduko ginateke edabideetan, da prentsaurrekoetan, da inberdan propaganda guztia. Ikustean bezala, Azkoitia barruan izan da edo Azkoitiarik gabe tren hau aurrea dihoa. Eta horregatik antolatu deu batzar hau. Ea Azkoitiarrak tren horretara igotzeko prest ote gauden jakiteko. Beraz, Azkoitian herri galdeketa antolatzekotan Urrats taldea sortu beharko litzateke. Talde hau batzorde desberdinez osatuta egongo litzateke eta batzorde desberdinak lan klase desberdinak emango lituzke aurrea herri galdeketa egiteko. Batzordeak era honetakoak izan daitezke, ekintza batzorde bat, ekimenak antolatuko lituzkena herria kontzientziatzeko eta gaia jendartera zabaltzeko. Komunikazio batzorde bat, herriko talde eragile desberdinekin, edabideekin eta harremanak izango lituzkena. Ekonomi batzorde bat, dirua arduratuko litzatekena eta sortuko dien gastuei aurre egiteko dirua biltzea, zozketak, salmentak eta barreginez arduratuko litzatekeena. Eta gero beste batzorde teknikoagoak ere sortu beharko die, zuzenen herri galdeketa arduratuko liekena. Dena dela, Urrats taldea galdeketa antolatzeko sortuko litzateke. Eta behin galdeketa egindakoan, maiatzaren 14an, bere lana bukatuko litzateke eta taldea desegingo litzateke.
Baina taldea sortzeko jendea behar da. Eta hori izan da hain zuzen ere batzar honen helburua. Alde batetik, gure esku dagoren dinamika eta herri galdeketen dinamika zertan den jakinaraztea, eta bestetik, Azkoitiko herria, herri galdeketaren dinamika horretan sartzeko prest aldagoen jakitea. Izan ere, gutxi batzuk nahi izatea, ez da nahikoa parte hartze masiboa behar duen ekintza bat, herri galdeketa bat, arrakastaz burutzeko. Esate baterako, herri galdeketa antolatzeko sinadura bilketa egin behar da. Gutxienez biztanleriaren 10% sinatzea lortu behar da. Beraz, Azkoitik 1200 bat sinadura bildu beharko lieke. Baina, ikusi da, zenbat eta sinadura gehiago bildu, orduan eta jende gehiago hartzen omen du parte bozketan, herri galdeketa egiten bozketan. Eta, noski, guk nahiko genduke aldala parte hartzea handi bat izatea. Ez dakit, aldala ez gertitzea Zumarraga bezala 13%ko parte hartzearekin, parte hartzea oso txikie, ezin gehiago genduke gehiago Azpeitiko emaitzetara hurbildu, 150 hartu zuten parte Azpeitian. Horretarako jende askoren gana iritsi behar da, sinadura bilketa handi bat egin behar da, eta horrek guztiak laneako jende asko eskatzen du. Azkoitian, bereziki Azpeitikoekin gaude harremanetan. Eta haien eredua jarraitzen nahi gea alde hon neurri. Alde batetik emaitza oso onak izan zituztelako, eta bestaldetik hemen bertan dauzkeulako eta gaina laguntzeko prest daudelako beti. Badakigu esate bateako 5.000 euro inguru behar izan zituztela gastuei aurre egiteko, eta 204 inguru hartu zutela parte herri galdeketaren antolaketan. Han herri osoa mugitu zen. Leirei pasako diatu hain, ikuste duzten bezala, Rosario komentatu duen bezala, lan handi bat suposatzeu herri galdeketa bat aurrera ateatzie. Gure nahi eta gure helburu da, urrats talde horren inguruen jende ahalik eta kopuru handine biltzie. Rosario komentatu duen bezala, urrats talde horren lana 6 hilabete inguruko izangoa. 6 hilabete horren ondoren, herri galdeketien ondoren, taldie desagertu ingo litzeke. Animatze danok, zeatenok, danok, jakin behar dugu, epela aurreko lan bat izango ala, 6 hilabetetako kontue izango litzekela, guk gure esku dago taldetiken anima hona izetuzte guk parte hartzea, erronka politikoetan murgiltzea, beritxezan pena bat izango litzeke, guzti Javierrek zenbat herria ipau ditu nintzitio bela lehen urtin eta zenbat egingo ben urrengo urtian, eta askotik ez geha gutxixo askotin eta pena handi bat izango litzeke askotin ezetie. Gure esku dago diken pentsatze dugu, Euskal Herrixek ze izen nahi duen erabakitzia gure esku dagoela, herritarron esku. Oinarritik hasi behar duela lanien hori lortzeko, namekarriken animagu. Batxe bilera hau nahi genuen aprobetxa hau, berta atorri zaten hori galdetzeko, preston bat zineketen zuek, parte hartzea, urrats taldien, eta hortako papeloa banauko izuegu